Bueno, emozio aldetik, abertzale ororentzat horrelako mugimendu erakargarriak eta interesgarriak dira, ezta? Mundu guztiak edo abertzale batek bere herriarentzat horrelako mugimendu gizartetik datorren mugimendu bat eta indartsu bat nahi duelako, nahiko lukeelako. Bueno, baina Kataluniako eta gure realitateak diferenteak dira. Gizartea diferentea da, alderdi politikoak ere diferenteak dira, adibide argi bat jartzearren, PSC-ren eta PSE-ren jarrera erabakitzeko eskubideari dagokionez diferenteak dira nabarmen. Lurraldetasuna ere diferentea da. Hemen lehenbiziko eztabaida izan beharko litzateke horrelako ekimen bat egiteko Nafarroarekin ala Nafarroarik gabe jokatu behar dugun. Han gaur-gaurkoz behintzat horrelako arazo lurraldeari lotutako arazorik ez daukate, badakite gaur egungo Kataluniarekin jokatu behar dutela eta gero-gerokoak. Beste gauza binaro zen alegina egin duten ala ezkatearekin bat egiteko, baina bueno, Valentziako lurretan ez da. Bai, gero guk konzertu ekonomikoa daukagu baita ere, eta haientzat, asko eta askorentzat Katalunian, hemen dinamika honetan egotearen arrazoia konzertu ekonomikoaren parekorik ez eukitea izan da, jatorri batean, behintzat, printzipio batean. Beraz, realitateak diferenteak dira eta parekatzeak eta oso zailak dira. Egia da, nazio bi garela, mugimendu nazional indartsu batekin, bietan, baina hortik aparte, gainontzeko faktore gehienak diferenteak dira. Eta nik hemen ikusten ditudan gauza asko eta asko, Euskadin egindakoak dira. Esan nahi dut, erabakitzeko eskubidearen aldeko rebindikazio hori, konsultaren aldeko ekimen instituzionalak, formalki hartutakoa gainere, horiek eginda daude hemen. Ikusiko dugu oraindik Kataluniakoak zenolako ibilbidea daukan. Honek ez du esan nahi eta ez eskakizun horrek erantzuna izango duenik erakunde zentraletatik. Ikusteko dago, ia zenolako bidea lortzen duten, ez da?